Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Kantabrian gara Santanderren txanden arteko konparaketa izeari dagokionez, 12,3 ipar-mendebaldetik lehenengoan, pixka bat bera, 11 bigarren txandan. Astear da azken txanda horrezko txanda, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Urdaibai, gogoratu zelkapenean Urdaibai dela lidera 67 puntu, Hondarribiak 4 gutxiago, eta Orio 8 da, urrutiago, ja 21 puntura, zer den, 6 estropada jokatuta, eren bat jokatuta. Hemen Euskolabel Ligaren ikusgarritasuna eta kirol maila ederra. Orentxe bandera. Bandera txuria goian da, bandera gorria, bai, badoaz, garbia. Ea ba. Argi lehen biziko eta bigarren kaletik airean atera dira. Bai, eta parealdia hemen, Hala ematen da, bai. Bai, laugarren kaletik, segundutxo bat galduta. Bandera txuria jetxi dute, txasoko epaiek. Pasa da 20. segundua, bagoaz Jaun Andreu, dana pare-parea. Ea ba. Lehen kaletik Kaiku. Korta eta Cruzezen kuadrilla. Eta aipa dezagun hemen, gaurko honetan, Javi Perez kanpoan utzi dutela prestatzaileek. Eta oizko mugimendua hor bada, baina hor da bere bizarrakin barua. Bai. Azken orduko aldaketaren bat egin dute. Zerrendan etzegoen, baina bere oizko tokian, bai. Bizar beltzarekin hor duzuek Kantabrian. Zun beltz ikusten dugu espaldan, Angel Mari ikusten dut, bere oiko tostan ez dago, Sergio Enrique Rodríguez. Azkeneko orduan aldatuko zuen, kortak. Bai. Sasoaren egore ikusita edo. Ikusita eta mutila hau bertakoa izan da, Kantabriarra ondo ezagutzen du eremua eta hor aldaketa. Bueno, eta hemen Orillo. Eta hori dagokionez aipagarria gaur. Estriborren hankeko lanak hartuta, Garmendia dugula. Hori da, Imanol Garmendia, hori Estriborranketik, 5. tostan Estriborrean Unai Lizarralde, eta gero, Baborrean, Pol Galdiz irutik, Lizarran lautik, Oierra Izpura bostetik, alegia Baborrik astunenak, indartsunak ez dakigu, hor txalkarren ondoan. Aurrea Garbi eta pestainatxoarekin bakarrik. Hondarribia estropadaren buruan. Hor duzu, segundutxo bat, Urdaibai eta Kaikuri, bi Orillo. Irtena ona Hondarribiak, Alkatxikiarekin. Orbañanoz eta Amunarriz. Patroi eta prestatzaile eta Orbañanozek gaur beste mugimenturen bat. Abagorren behar bada dirazgarria Urkoren tokia, ez da? Badirudi horre Baborrean zerbait bilatzen ari dela, Urko ikusi genuen aurrekalari 5. tostan, 4. gaur 3. Alexander Rudabe 5. eta Kalde responda espaldan. Eta bestetik, lehenbiziko aldiz aurtengo ligan, Inigo Bertiz maztatozta Estriborrean. Kapitaina bere betiko tostan, izango genuke. Hori da, azkeneko urtetan horrik ikusi dugu, azkeneko urtetan, ia bere ibilbide osoan, 5. tostan probatu du, eta berriro gaur bintzat 2. tostan. Bueno, kapitaina izango dugu, ofizialki horrela dagoelako, Txalo Karrionen baimenarekin besteak beste, ezta? Baina, holaxe ditugu. Eta Erne Hondarribia segundu baten errentaren jabea da. Orain Orio batera, Urdaibai bai eta Kaiku 3. Bueno, azter dezagun. Bermeotarren kuadrilla eta hor aipagarria Azkarate gaur. Joan zen urtean gogoan dut, ligako azken estropadan El Corte Inglés banderan Salzamendik hor kokatu zuen agurraren egunean eta begira gaur non jarri duen Joseba Fernandezek. Hanketik eta horixe daba mutila hanketik hasi eta gainerako 6 tostak pasatzeko modukoa. Hori hanketik eta bestetik aipagarria. Azkeneko liga osoan maztatozan dabiltzan David Iglesias eta Eneko Banoren beke kontrankekoak gaur Lehorrean eta Peñate Izagirre komodina, nola baita izateko, 2. tosta Baborrean, Alfaia 2. ere. Txilea bestetik, Lehorrean Txilea ere. Gizon garrantzitsuak, astea oso hori da, mamitsua da. eta Urdaibai aldaketak ditu eta kuadrilla zabalak,
Bueno, ba, Mikel Orbañano zenitzak, jaun Andreo, estropada atarian grabatutako elkarrizketatxo. Bai, estropa eremu berria eta beti, errespetua sortzeuna, ez? Gaina, Mariakin iruditzait korriente pixkat izango gala, gero asmatu inberrez. Nola ereiteun, baina, dana ondo jutean eta igualtasuna nagusi, berdintasuna. Bai, berdintasuna dekaula, ez? Hor aurren gauden traineruk eta garrantzitsu izango gala, erregularrak izatea eta udara guztin bizik egotia, ez? Eta garaipenak etortzen aldin maia, primeran, baina ez da ere izango gune ditun garaipen guztik irabaztea. Ea hortxe dira, Urdaibai eta Hondarribia aurretik, Orio. Segundu batera ikusi Irubranka, Kaiku Laura, Zuleika pres. San Juanek lau eta 54 markatu du. Lau bost segundu, Urdaibai pasa eginda, Urdaibai nabarmen. Hondarribiak lau eta 50. Hondarribia ateratzen. Bermeotarren patroia gaur karpintero da, ez dakigu zer gertatu den. Eta lehen kaletik Kaiku, Garbi, ontzi bat eta gehiago ere galduta jadanik. Maniobra ostean, Hondarribi Orio Urdaibai segundo batean eta Kaiku irura. Orain, egoera honi aurre egin behar di Urdaibai. Aurrea zikina barruraka. Hemen, Bermeotarren maniobra. Gurutzatu gabe, Zulaika. behar den bezala gurutzatu gabe sartu, pasa egin dela besterik gabe. Bai. Begira, garbi ikusten da. Eta beste biak berriz begira, balizaren gain gaina. Orio eta Hondarribia buruan. Ea orain ba. Kaiku 3 segundoko atzerapenarekin da. Baina hala ere, Kaiku San Juan baino 3 segundu bizkorrago 5 minutuko lanean. Kaiku atzerago ere ibili da, orain barrurak anola moldatzen da. Errekuperatzen ari da, eta hemen Pedro Maria Abando daukat arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Esaten ari ginen, errekuperatzen ari dala ematen duela Kaiku, ezta? Bueno, badirudi hemen gure buruai izango litzake beste txandaki konparatu, laugarren postu gintzinez ez galtzea, ezta? Poparian montatzen gara, nasi geran tiaboa monta osten, arenan zehosea segundo parle errekuperatu dugu, eta hor ikusiko du egiten duguna bigarren luzea, aputxu izango da marka laugarren luzea bere ian nola montatzen garen Poparian. Laugarren postu hori bermatzea, laugarren zaudete sailkapen nagusian, naiz eta Galizian horrezko txandako posturik lortu etzen duten, ez? 6. okerrez banago eta... Bai, egi da, badakigu nola ze aldaketa egon zan batez ere aizea lehenengo txandatik 3. Baina, hori da estropada guztietan berti gertatzen da hola batez ere goizan egiten den estropadak, ez da? Eta, hori onartu inber dela. Eta edonolare meritu handiko datua dela, jakin da plantilla gutxiko kluba zaretela. Bai, plantilla gutxiko eta, esate baterako Galitzien 3 muti sartu genuen lehenengo estropada eta bat, pasan urtetik jubili izan dakoa eta orduan posi, horrobiko jentia nola dortzen borrokatzen poen postua ikusirik. Bueno, sortzerik onena Kaikurentzat, eskerrik asko. Bale, zui. Abando, esperientzia handiko gizona arraunlari handi izan dakoa eta helburua San Juanen aurretik bukatzea eta bihar pasaian horrezko txandan izatea. Ez dute hori nahi noski San Juan darrek bihar etxean horrezko txandan izatea da. Gaurko estropada ederraren ostean, entzat sari ederra. Eta San Juanek eta Kaikuk hor dute burruka bat, baina 3 segundu bizkorrago momentuz zestaokoak. Orio buruan hemen horrezko txandan. Urdaibai ematen du Ziaboga osteko momentu bat pasatu orain segundu batera dela. Eta Hondarribi ere hor da, Eta epailearen tartean, Garbi-garbia bikaina izango da, lehia. Hor bakarren bat ez du bere kaletik. Hemendik ezin dugu jakin, epailea tarten sartu da. Oriok abantaila hartu du, Ziabogatik atera eta segituan. Nio oso nahi izan du. Kaiku nondi datorren ikusi Kaiku eta Orioren artean dagoen tartea. Hor, Orio Hondarribi paretsu daude, hor Bermeo alderantziz ikusten da Urdaibai. Urrutiago, laugarren kale horretatik, ez da? Eta badaezpadan horregaitik epailea, tarte ederra dago, baina badaezpadan. Bermeo errekuperatzen ari da. Bai. Horrein indarra behar da, itxasoni aurre egiteko. Berriro esango du, gaur ez dago lantza girori. Korrontaren aurka, iziaren aurka, olatuen alde. Bazen hori jotarrekin.
Minuto horitza! Eta bi, zei errone, luze! Ai! Boi, ba! Kaini, benon! Bere finezi guztia. Hor Aranberri patroiak erakutsi nahi du eta Urdaibai eta hori aurretik Hondarribia Laura orain, hauxe tarterik aipagarriena, Kaiku 12 eta San Juan eta Kaiku denbora berean izango genituzke, une batez behintzat hori izan dira. Hor da, Carpintero bere mutilekin. Rampaldora igota. Hondarribiarentzat, kritikoa edo, treniru bat galduta. Ea maniobra, lan erditan San Juanek 10-0-6. Orio eta Urdaibai baino, 11-12 motelago. Hain zuzen Kaikuren denboratan. Orio kolatu hartu du, Orio kolatu hartu du, orain. Aurretik Garbi. Orio kolatu hartu du. Orio. Hanka dio. Pare bat segundu. Izan daitezke orain maniobra irteera. Oriok 9-45, 9-46 Urdaibai, Hondarribiak 11-0-0 eta Kaikuk 10-0-8 San Juanek baino bat gehiago. Maniobra ostean Oriok traineru bat. Hendik Alberdi, aurrekalariak orain txarra aldatu, baborreti doa. Eta bi! Ea orain luze honetan. Oriok ontzi bat Urdaibai. Bigarren luzearen azken unean sartu dio, pare bat segundu sartu dizu. Etorri! Luze, oide! ¡Bote adelante! Hondarribi 6 da. ¡Bote adelante! ¡Atrás! Kaiku berriz San Juan baino bi bizkorra. Alex, más atrás! San Juan argi dago, badabilela etortzerakoan, hor olatuak aprobetxatuz eta Poparian, ibili dala. Brankaz ematen du, lehen luzean ere gertatu da konparaketan Kaiku bizkorrago. Bizkorrago jandel, ala ematen Txanda du. ezberdinean aritu direla kontuan hartu. Hemen bi berdeak, Hondarribik eta Kaiku. Oriok Urdaibairi 3, Hondarribi 6, Kaiku 13. Koldo Diaz, Arratsaldeon Hondarribia. Arratsaldeon. Bueno, pixka bat galduta, ez da? Gaur, 6 segundora. Bai, bigarren luzian hor galdu indigu, lehenengo ziabogotan nahiko parekatu da sartu gara eta bigarren luzia denbora galdu digu eta beri jaber posibilu rekuperatu. Mikel Orbañanosek estropada aurretik esan digu, zaila izango dela, nahi duten tokietan puntuak eskuratzea. Hau izan daiteke toki horietako bat? Bai, noski ez. Hori nahi digu ez, bino nahiko hiru traineru tartean nahiko parekatuta gaude, estropada honetan ez hasieratikan. Aberi ja posible dugu rekuperatu 5 segundo horiek eta zer moduz bukatzen digun. Berdintasuna ere aipatu du Orbañanosek eta berdintasuna erabatekoa da hor, saltza ederra daukagu, Bai, noski, hori da ez hasieratikan, Urdaibai bi bandera, hori jo beste bi gu bat, hor gaude saltzan. Sorterik onena. Eskerrik asko. MMA diferentziak, Orio, Urdaibai, Hondarribia. Orio horrela irten da, lan erditan bigarren ziaboga egin eta gero, 3 segunduko errentarekin, eta hortxe jarraitzen dute. Orain bitaldeek buruko honetan burua hot behar dute. Entrenatzaileak haien zodiaketan hor. Bertatik bertara jarraitzen ikusten ditu 5. kaletik. Kaiku urrutitxo, txanda honetan, 16 da. Hori ere ari gara ikusten. Bigarren ziagogatik aurrera, bigarren estropa erdian asko galtzen duela, edo gehiago galtzen duela Kaiku. Zailkapen aberak adirazten du hau. Horezko txandakoa da, bai, laugarrena da zailkapen nagusia, baina 46 ditu. Oriok 49, Hondarribik 73, liderrak, Urdaibaik 77. Oain diaztik! Oain! Zagerra honen! Luze! Aranberri da. Gaur, kanporaka, ondoko itxasonekin olatuak lagundu egiten du, Lau bermeoi! Ai! Hau palmizu! Ai! Ia buki, Heldu ataketan! Tira! Bueno, egila esan, hori jo gorrela bukatuko balu, pizgarri ederra, ligarentzat, zerkapenari begira ere bai, eta garaipenei begira ere bai, bandera kopuruari begira, gaurkoa ligan 3. Litzateke hori jotarrentzat. Baina asko falta da orain. Aukar pentero da. Gaur, urak ez dakit, baina arroa gozatua duen. Urgaina, beltzagoa. Luze!
esperar. Esto a la vuelta me vale, Sigue largo. Ara. Sigue largo. ¡Ay! ¡Ay! Gaur kanporokara, Garbi, posizioak hor finkatu direla. Y Alizaran. Balizak hor dituzte. Inezko baliza. 200 metro pasatxo. Minutu bat esan du Aranberri patroia. ikuspegi honetatik nola ikusten den, patroien bidea, zer bide egin, hor segundo bat, 2 segundo galtzeko, ez da ezertxo ere behar. ¡Ay! ¡Seis, Luce! Kaiko atzan geratu da 18 segundora. Hala ere, Brancas orain lana bukatu aurretik San Juan baino 3 bizkorra. Urdaibaik segundo bat errekuperatu dune. Hendik Alberdi, aurrekalaria, arraun aldatuz. Gero ez galtzeko, alegia, maniobra orain egin, trenerua abiaduran doanean, bestela gero, ziabogan geldik baldin badago, gehiago kostatzen da arrankatzen. Segundu batera hurbildu dira Bermeotar. Ziaboga gakoa izango da, Lehen hori jo, Urdaibai baino hobeto ibili da maniobra horretan. Ea orain. Amabostero 3 Oriok, Orain ere Urdaibai, Eta Bermeo. Dira. Hondarribia 6ra. Amabostero 3 Oriok. Urdaibaik 15-6. Hondarribiak 15 eta 10. orain ematen du estriburrera, jo dutela. Orain Kaikuk Hala, ematen du. 18 segunduko atzerapenarekin. Maniobra egin eta 15 eta 21. San Juan baino 3 azkarrago azken Ziabogan. Oriok maniobra ostean, 2 Urdaibairi, 6 Hondarribiri. Cadencia, gatzea! Hor bien bitartean, Atzea! Ai, ale! errepikatuta Ai, Unai! maniobra atariko prestaketa Ziaboga aurretik. Ea orain. Zergatik egin du hori, trenerua abiaduran doa eta abiaduran doala aldatzeko. Ez Ziaboga ondoren, trenerua geldi dagoenean. Eta orain, Orio eta Urdaibairen aukerak aztertzerakoan, Orioren alde esango nuke, poparean ikeragarri dabilela, eta Urdaibairen alde, gaurko baldintzetan indarra behar dela, itsasoaren alde etortzeko, eta badirudi, bueno, Urdaibaik joarne indartsuagoa duela. Segundu batera hurbildu dira, Hondarribia 7-8ra, Erne Hondarribiak horbeste segunduren bat galduko balu, Bermeok askatasuna izango luke hor mugitzeko, olatuak hobeto aprobetxatzeko. Antxo Nuriarte, Urdaibai, arratsaldeon. Txaldeon. Bueno, pantaiari begirik kendu ezinik, Ez que ungari ziru segundora, bide oin batera gauz, bueno, de momento konsolazio dago, ze ondarrabize dago atxetek, da ja, por ejemplo, ondarrabize puntatzen dago txau izau, ze ja hor zango bost, eta zazpi hori zoaz. Bai, ondino ez da kaba, segundo baten gauz da hor, ja, zozintxe baduk izaue. Ze halako horren galitzazte, ez dazte gustatzen zande askorek, ze besti pesta bine denpora honik ez dugu zilautean, bapesa gauzon txekia ba. Zuerta burtsu bako. Ikusiko dugu bukaeran zer gertatuko da, baina zuk aipatu dozu, ez da, sailkapen nagusiari begira, aurkaria Hondarribia da. Nik usteran da Hondarribize. Hori zo, bueno, ibazten mauzku mogotxa zorizonak hori zuri, bai gaur, hau txomentu lehen gauz, bai, bueno, ia, abuendaten madur. Segi, estropadaren bukaera zoragarri hau ikusteran, jo. Bai, zolan nobertu solear, komadalena, bermiokoek, ibazten madu. Eskerrik asko. Bueno, Ba, hor dira, azken txampan segertatzen. 700 metro eder oraindik, Urdaibai eta Orio parean, Hondarribia 8ra. Tengo el último cartucho, Alex! Tortorea, Bandera lortzeaz aparte, Bermeotarrek gainditzen badute hori jo, 2 puntu Hondarribiri. Baina, Orio hor sartzen bada, bandera Oriotarrentzat eta bandera kopulurik handinarekin geratuko dira, 3 garaipenekin. Erne ba, jaun Andreo. Urdaibai aurretik ibili da. ¡Pasen! ¡Ay, Dorillo! Listo, Mato, Imanol, tuya. Hor da Aranberri. ¡Ay! Hankeko hori eskatu, listo olatu eginez. Parean datoz! Nola bukatu gote da. ¡Prepara, Alex! ¡Ahora, va! Alesi ari zaio, eskatu eta eskatu, Esteban. ¡Hacia! Juan Urdaibai Urdaibainen aurretik. Branka aurretik. Olatua aprobetxatu dute, begira ba. ¡Ay! ¡Va! Orain hori jo, parean datoz. Hondarribi 9ra. ¡Ven, ¡Oy! Horabide aldaketa egiteko aukera Oriok badu, eta Urdaibaik ere bai. Eta Kaikun atzetik bai, baina San Juan baino 5 bizkorrago. Orain txagindu du, Urdaibaik ¡Ay! ¡Nivel! ¡Enrique, nivel! Branka hor dantzan dabil.
Eta hurrengoan bestea. Urdaibaik segundu bat orain hori. Hondarribi 10-era. Modan hori palar diren bat bizixiago ematen du datorrela. Izugarria jaun Andreo. Itxaso zabalean, olimpiarerako norgehiagoka lehia baliz dezala. Urdaibai eta Orio eta Urdaibai. Bermeotarren branka aurretik, GPS-ak segundu bat markatzen du urdinen alde. Ea orain bukaera. Orio golaturen bat hartu izango du, Ea orain olatuak norka aprobetxatzen dituen. Izugarrizkoa izango da bukaera. Bideo finisha berriro. Bai, preparatu ezatela. Orio olatuan iruditzen zaitu orain, Hor dator. Segundu bat Orioren alde. Orio olatuan iruditzen zaitu datorrela. Garbi ikusten dugu. Zuloan orain. Orio aukera Bermeo. Bai, baina Orio golatu bat hartu. Hori aurretik da Garbi. Olatu hartu du. Aurretik da Garbi Orio. Orio. Bai, olatu hartu du. Orio. Argi, Bermeoren erasoa. Orio. Bandera horia da. Orio nagusi. Bigarren Urdaibai. Hirugarren garaipena Oriotarrentza. Bigarren Bermeo. Hemen da Hondarribia. Bai Hondarribia. 20-0 Oriorentzat. 20-0 Bermeotarrentzat. Hondarribiak 20-14. Hemen dator Kaiku. San Juanek 20 eta 26 eta hori hobetu du Kaiku, laugarren bihar orezko txandan izango da. 20 eta 30 Kaiku, gero San Juan eta Aizea begira 10,7 gutxi, baina mugitu den hori bera. Azkeneko 40 segundoan, Urdaibai aurretik zetorren, iruditzen zait, paborrera jo eta ikusi egiten nola. Olatua jarri duen brankaz bera. Hor Oriotarrak, hor patroia Aranberri bere mutilak zoriontzen, aurrera Arostegi jaunarekin zara. Bihotzekoak emateko moduko bukaera, zoriona. Eskerrik asko. Ze garrantzitsua den azken paradetan, olatuak hartzea, ez da? Bai, azken egotan eta aurren egotan, ez? Izugarrizko estropa egin deu, ni uste bai kapoaka eta bai barrua oso ondo. Urdaibaik bai, kriston estropa izan da, egia zan bukera arte ezgenekin orkiratzeko zuen, eta egia zan azkeneko txampa izugarri egin deula, eta horre bandera irabaztia ekarri digu, ez? Bukara zirraragarria ikusi dugu, eta sailkapen nagusiari begira ere, bandera gehien duen elkartea zarete. Bai, hori da, ez? Ligan 3. bandera, Gipuzkoako txapelketara irabazi genuen, usten dut, hasiera obio zintzula izan, ez? Lehenko azten esate genuen Galiziti bueltan, esate, 7 estropetatik 3 irabazitugu, esate genuen, gaur 8 lau, ez? Eta guretzako, hasiera uste ezin hobia, bikain, uste Jon Saltzamendi egiten nahi dan lana, ez tegin nola eskertuko joan, baina oso gustua. Imaginatzen dut ere, esate baterako, Aranberrirentzat, hor, Bermeo aldamenean ikustea, Urdaibai aldamenean ikustea, baina bere traineroarekin garaipena lortu nahi izan horrek, zirraragarri izango dela berantzat. Bai, seguru, baietz, ez? Aranberrirentzat eta arraunen dikoazten guztientzat, ikusita lehen urtean nola atzengatze ginen, jarraitu ezin ikan, eta hoen ikustea paren zaudela horrek beste indar bat emate izu, eta bitu, azkenen indar horrek nik uste eta azkeneko txampa hortan irabaztea eraman digula. Orio nahi duen tokian dago aurten? Bai, noski baietz, ez? Guk hor nahi dugu ibili, gure helburu hasiera baten zen horrezko txandan sartu eta hortikan, burruka, aurkari burruka erakusteko gai garela erakustea, eta, hasieratik erakutsi dugu, ez? Egia esan dezutena, hasiera bikaina izaten nahi da, eta, en horrei utzi behar digu. Eta puntuak janaz, sailkapen nagusian Hondarribiari. Bai, gaur 2 puntutxo, momentu honetan ez dakit nola gatzen da sailkapen orokorra, baina, guk hori baino sailkapen orokorrari behiratzen dio batez ere hori, ez? Horezko txandan egon nahi deu, oliarra hauei burruka erakusteko, burruka emateko. Zorionak, gozatu eta bihar beste bat pasaian. Bai, eskerrik asko, eta, bihar ikusiko beha. Eta hemen sailkapen nagusia aipatu du Arostegi jaunak, Urdaibaik 78, bi garaipen, Hondarribiak 73 garaipen bat, 3. Orio eta Orio 3 garaipenekin. Hau da gaurko datua, lehenengoz gaurkoa, bideo finisha pasata gero, 20-0 Oriok, Urdaibaik 20-0
segundu bat eta 84 eunen hor bukaeran, azken 100 metrotan, 100 metrotan. Berrogei segundo faltan, berrogei segundo bukaeran. faltan, olaturen batekin aberi egin. Hondarribia 11 segundora gaur, 24, gero Kaikuko 30, hauek bihar ohorezko txandan Pasaia. 5. San Juan, 6. Kabo, 7. Zierbena, 8. Tiran, eta gero azken lautokitan Ondarroa alde batetik, bestetik Astillero, San Pedro eta Ares. Hemen berriro ikusita, bukaera, esan dugu prestatu bideo finisa, baina garbia izan. Gaurkoa garbi ikusi dugu. Lehenguan tarte txikiagoarekin ere, nahiko garbi ikusi genuen. Azkeneko unean, azkeneko unean, urdebei segundu bat aurretik ere ibili da, minutu terdi faltan, luzez luze orain datoak, lehen luzean azkarrena Hondarribia, bigarrenan Orio, hirugarrengoan Orio, laugarrengoan Urdaibai. Hala ere bandera Oriorentzat. Sailkapen nagusian Bermeotarren egoera ona da 78 puntu, Hondarribiak 5 gutxiago eta Orio 7. Ederrak ikusten ari gara ibon, itxasoko estropada handiak eta oraindikan ustailean gaude. Portu barruko estropada berezia, 6 luze, 5 aboga, aste artean, Euskadiko txapelketa, eguerdian 12, Lekeition, estropada eremu ederra, eta oraindikan ustailean gaude, Ibon. Getxo, Zierbena, dagoeneko itxaso zabalean asko izango dira. Gaur, Eusko Tren Ligan, San Juan Derrek lasai, lasai izan nuke, ondroso, ondo irabazi dute, baina gizonezkoen 3 txandak ikeragarriak izan dira, eta horrezkoa zer esanik ez. Uriarte jaunak esan duenarekin bat nator, kaleak aukeratzen hasita, eta ikusi dugunarengatik nik nahiago nabarmen. Gaur barrukoak, laugarrengoak, baino, gainari dutzen zait gero pixka bat garbitu ere egin dela, lehenbiziko kale hau, eta esan, azkeneko unean erabaki duela Orio bandera, 40 segundo, minutu gutxo falta zela, olatu bat, zer izaten den, olatu bati, ondo jo, eta aresekin eraman. Estropadako irudirik aipagarrienak hementxe dituzue berriro. Arostegi jaunak azpimarratu du, Salzamendiri eskerrak eman ere bai, eta nolako piztualdia bizi duen Orioko herriak, eta hori itxu batek ere azpimarratuko luke. Hor sartu dira leian. Gogoan dute 5. gara, buruzari nahiz oraiz uste esan zuela estadistika, 23 segundu atera dizkigute bataz beste demoraldian, Salzamendiren hitzak. Orain, hortxe daude. Sailkapena begiratzen badugu, egia da, Urdaibai liderra da, sendoa, 5 puntu eder ditu, Hondarribiren aurretik, eta Orio 7 dago. Baina lehian sartu dira, lehiakor dira. Kaiko ere ohorezko txandan da, baina zerbait falta du. Korari begira nabarmen 3 treniru ikusten dira. Garbi da. Etako aukerekin. Gero, Zierbena 5, garaipen bat, Galizian Aresen 43, Tiraneko 29, San Juaneko 29, postu bat jandia Ondarroari. Ondarroa 8, 37ekin, Kaboko 34, San Pedroko 33, hor koska dago, koska haundia, San Pedroko 33, Areseko 25, 8 puntu eta gero 7 puntuko tartea baita ere, Aresen alde, baina Erne Astillerorekin. Gaurko Astillero ere lehiakorra izan da. Ez da ondoratuta dagoen azkena. Ez da gutxiagorik ere. Duela bi aste... Kantabriaren alde aitortu behar. Azkeneko 3 estropadetan, Aresen aurretik bukatu. Bueno, Jaun Andreok estropada handiak ikusi ditugu hemen, Santanderren, Jimen hori eman dizkiote gaur, CaixaBank elastikoaren bila patroionenaren sarian, Jimen hori 3 puntu Amunarri zibi, eta Daniel Gartziari 1. Eta zailkapen nagusian Amunarri Hondarribiarrak 10 ditu, Jimeno, Kantabriarra, baina Kaikuko patroia 7rekin, eta gero Ermo dugu 6rekin. Karpinterok 5 ditu eta Gomezek 5. Eta elastikoen banaketa orain. Lehenik eta behingoz, patroien zailkapenean. Hondarribia du hor Amunarriz kokatuta goian. Eta zailkapen nagusiari begira, Urdaibai, berehala hurbilduko dira Bermeotarrak. 3 treniruak ikusten dira, hautagai. Lehen ikusi dugu Hondarribiaren inguruan aipatuko nuke. Bueno, aurtengo uztaila ez dela, iazko uztaila bezin dizdiratsua ez da gutxiagorik ere, baina
hortxe dago. Egunik txarrena duenean, 3. postutik ezagiten, Hondarribia eta ara non dagoen. Hemen datoz Orillotarra. Salsamendik prestatutako gizona. Aranberri patroia. Zia urbildu eta orain patroia gora doa. Unai Lizarralde gaztea, gaur aurten Lemazein gabeko laukoan, txapelketa irabazi zuen laukotik, bi motil, gaur Unai Lizarralde, eta Imanol Garmendia, hau, gaur estilo ranketik ibili den motila, 23 urte zazpiko kategorian munduko txapeldun izan dakoa. Maila handiko arraunlaria, dudari gaur. CaixaBank bandera, 2. bandera, gogoratu Orillotarrentzat CaixaBank bandera, estreñikoa izango dela, letrina ederra dituzte, era guztitako banderekin, baina 2013an Kaikuk irabazi zuen bandera hau, 14, 15 eta 16an Hondarribia. 17an Orillo. Gorka Aranberri. Aranberri nintzat ere azearoa, Bai. Urteipan lortu zuen guztiaren ondoren orain Oriora etorri eta Ez dut uste irabazten hastea. inork zalantzarik izango zuenik patroiaren mailari buruz Orillon, baina zuenak ere, honezkero usatu ditu zalantzak, ez? Hor da bandera astintzen, hor da Orillotarren posa, hemen dela Orillo, eta ikusi zaleak kirolegez hori txalotzen. Euri ere, bai, ez da? Euria, bai. Gure tresnak eta ondo babestuak ditugu, baina bustitzeko, aina bai. Bueno, Jaun Andreok, estropada zoragarria ikusi dugu, bai emakumeen mailan, hor San Juanek eman du erakustaldia, eta baita gizonezkoen mailan ere. Orain arrauna gora, altxatzera doaz, garaileak Orillotarrak. Haze poza, haze herriparrak, Zorionak Orillo, CaixaBank bandera irabazi dute gaur hemen, Kantabriako hiriburuan Santanderren.